pixkat kantatzeko. Justu Mazkal garaian ere haitu geha, atzi izan zen Nafarroko bertsoari finala. Bizkaikoare jokoan da, Xilaba Araldeko ere bai. Bizkaiko finalistak zeintzuk izango zeaten, dagoeneko erabakita dago, tartean zu Oiana, nerea zu gaur egungo txapelduna naztea, baina Bizkaikoan parte ez hartzea erabaki zenun beraz txapeldun berria izango dugu. Lester, Oiana urte pila bat damazkizu txapeletan parte hartzen. Zuk nerea zerbaitagatik eragin zenun ez parte hartzea ere. Uste dezue, entzulea kontzientu dela txapelketa batek zer nolako faktura pasatzen dian bertsoari justu Antionek beak komentatu du ezta, hizketan egin nian, dena kontrolpean eta oso lasa izaudetela dirudi bat, dana errez egiten dezuela. Zuenetik pixka bat kontatzeko eskatu nahiko dizueko bantxo txapeletak bete dut aidialako, eta gero xaret nahi baten animatu eta librean eman zuen txiera. Vale? Txapelketara joan naiz 10.000 bider, eta 11.000 kantatu dut oker. Txapelketan hartzen dut beti zero placer, ta noski kontrolpean ez daukagu ezer, ta noski kontrolpean ez daukagu ezer. Noski ez daukaguna azetez fasea, laurdenak finalerdi taurrengo fasea, guztia da kaosa, guztia trantzea, sarritan azteraino arnasa hartzea, sarritan azteraino arnasa hartzea. Itotzeko ere izan leike bat kapaza, leia hori jasatea ez da lan erraza. Gero amaitzen da eta berriz dator plaza, eta orduan tranquilartzen da arnasa, eta orduan tranquilartzen da arnasa. Badakigu plaza bat egongo dela zain, ai baina txapelketa eskaparate hain handia da ta ez dakit nigan zenbat orbain, estutzen zaitu baina maiz itotzeko lain, estutzen zaitu baina maiz itotzeko lain. Beraz sentitzen gara sarri itolarriz, naizta jentea egon morboan egarriz, beti amaitzen dugu pasatutan neurriz, baina hurrengo baten joaten gara berriz, baina hurrengo baten joaten
igual horri esker gaur hemen gaudela, jakinik Bizkaikoa datorren apela. Pentsatu alduzu zeini eskaini txapela, pentsatu alduzu zeini eskaini txapela. Buruan izan ditut nik agur ugari, zeini eskaini nire txapela opari. Bertxotan pasa ditut ja hamarkadari, ta eskainiko diot deitu ez didanari, ta eskainiko diot deitu ez didanari. Guretzat herri denak dira balekoak, berdin da hirigune edo kalekoak. Gu gara pertsozale baten taldekoak, baina gaurtik aurrera eitxo elkartekoak, baina gaurtik aurrera eitxo elkartekoak. Bai, Xanet, zer esatek? Aguti nahi naiz. Haupa, Janet. Bueno, azterago ze hau da azkena. Gainera gure artean kiderik onena. Bueno, pertxotan, orain pixkatakiena. Bueno, jakingo duzu seguru gehiena. Orendaiko herria nolakoa da ba. Gehiena ona da baino baditu traba. Aizearen kontua bat da behar bada. Etxea merke bada etorriko gara. Etxea igual merke baino ez gehiegi. Beraz pixkat aurrezten behar dugu segi. Zuk ordaintzen alduzu hipoteka erdi. Hortan gastatzea da netzako gehiegi. Aberatsak direla herrian guztira.
zerbait busti da. Denak ez aberatsak bakarren bat dira. Onartuko alduzue pobre bat herrira. Pobrea esaten du baina bilbotarra. Hau dugu pobreentzat eredua da. Aber ni pobrea naiz, baina arroz txamarra. Zu berezia zara munduan bakarra. Bertsolari gehiago behar dira hemen. Bueno, barri honetan argaigun atxeden. Orain bat hortxe dago ez dakit lehen zeuden. Eta beste bakar bat dau isik amaien. Beraz, hortxe xarrita, zukeratu ezin. Zerbait kantatzekotan oinez egin muzik. Andoni altxazake bertsoariekin. Eske inparrak gara etorri gurekin. Munduan ezaguna dugunez larreta. Gaztariko xoenak iten dia bertan. Ta isoskiak ere tarteka. Publizitate pixkat, egin behartzen eta. Andoni ordun altxa ez dukit beldurre. Nervioso zen lehen ez du pentsatu agurri. Nahi baduzu ez duzu rimatu beharrik. Mikrofonoa hartu eonen entzutik. Gustora egongo zara gurekin kantatzen. Alaia Martinez du inork ordezkatzen. Horretarako ere hasi entrenatzen. Lasai guk ere sarri ez dugu rimatzen. Disimulatzea da ordugun trukoa. Kontatu detenean hartu du sustoa. Kokoa ez omen du oso gustukoa. Baina bertsolari bat honen modukoa. Ideiak eman ote dizkio haizeak. Holan ordenatuta gure despasea. Ideiarik onenak paretik pasea. Bertso bat bota eta gudenok asea. Antza gure hizkuntza ez du entenditzen. Erdera hasi baita hemen ugaritzen. Edo behintzat iten du ez dela aitzen. Jijita jaja baina ez zara mugitzen. Beste patxarantxo bat edurri atera.
Ondoan datozkio errimak soinera. Alperrik gure berba eta gure galdera. Ta bestela bigarren babarru platera. Ja oso klaro dauka ez da etorriko. Bueno, ez dezagula oin lotzetan rito. Ba geuk egingo dugu geurea takito. Kantatu gabe naiz gaurko tariko. Zergatik bota dezu gaur nere izena. Hemen gobernetatik zea hoberena. Ta hori zen gauza bat ez genekiena. Puntutxu bat bota duta esan dutena. Ezetzak esanaren bazeukan gogoa. Bai igartzen zitzaion hemendik mordoa. Interesantearena bere metodoa. Ez zait bate gustatzen hemen dagon morboa. Hau egin zitekeen gaur gubiok gabe. Janet eta Andoni jarriz parez pare. Golpetik gelditu naiz herrimanik gabe. Errima jakin gabe hemen jaunta jabe. Oso potente dago hemen bertso eskola. Gaurkon Gipuzkoarrak bizkaitarrai Hori ez dut ikusi herrian inola. Guk irabazten dugu eta edonola. Amaia hau izan da netzat kiston trampa. Baina justoarekin sartu duzu hanka. Eta herriarentzat postasun galanta. Zuek hemen ikustea gauza ederra data. Saioa egin beharko dugu festetan. Ez garela etortzen bestela bestetan. Ze bertsoa behar da herriko plazetan. Ja nervioso nago esaten denetan. Ez da edonolako bertsoa azkena. Janetek botako du oraitxe onena. Kendu jazu, zu herriman aukena.
izatea da netzat zaien. Launaka egin dugu ta orain binaka. Ederto Ibar Zabal ta Erdizka Bakra. Jada utzi ditugu onenak botata. Ta maitu beharko dugu atalka, atalka. Zeren ibili gara gu berton gustura. Freskoa irtetzen zen pitxerretik ura. Baina gero igo da hor temperatura. Neguan hasi eta heldu zaigu guda. Beko suan ondoan ondo egoten da. Ta holan pasaileike azten zerrenda. Egingote dugu afari merienda. Gustora gaude beraz luzatzen guazen ba. Baina igual jendea ez dago hain ondo. Denek jai dute eta ez dira egongo. Txalogo asko ez du behintzat itxarongo. Entzun nahi genituzke platillo eta bombo. Igual sumatzen dute jada astelena. Bai gustu asteburuak baitauka azkena. Ta astea da gauza bat gogor hasten dena. Bihar goizean goizika ze asperena. Zeren gustatzen zaigu parranda ta jaia. Ta beti luzatzea hoxe geure naia. Holan deitu zituzten nere eta alaia. Gaixoa ez da egongo etxeran alaia. Umeak euki eta hoxe gertatzen da. Umerik ez eduki idatzita jenda. Baserri bat eraikita ekarri hazienda. Eta belaunaldiak dauzkagu etenda. Demografia ez doa herrietan gora. Baina salvazioa hoxe izango da. Hemen eduki eta zuaitzatan lora. Aurten bir jaio dira eta hori asko da. Bakoitzai arbola bat ipintzen diote. Eta herritori bat zerbaitik ote. Ba, ez dakit. Ni hortan ibiltzen naiz torpe. Banik neuk piztina bat jarriko nioke. Baina piztina ederra ez dena joango. Igual lurran barrura sartu behar da ondo. Guztitzeko bestekoa esku eta zango. Haizeak bi alditan ez du eramango. Beste haize klaserik etorri ote da. Eskealdea dago haizetik haizera. Eta behin babarrunez beteta platera. Gaur behintzat haize batzuk aldira atera. Bueno, baina jentea dago nahiko formal. Noski, igandea da nahikoa plan mortal. Beraz ikusten ditut nik bastante normal. Nekatzen diatabiz Bartra eta Ibar Zabal. Bilbotarra errimak estutzen hasita. Eskentretatzen nabil nitope guapita. Nienago txapelketan ta ez ikasita. Ta igual agurra zuri eskainita. Baina beti onena izango zara zu. Ez dut sinisten baina egin nahi dizut kasu. Ez
Azken ere txapelazuk sobran daukazu. Galdu egingo ditut igual pausuz pausu. Vitrinan daude eta hor gera daitezen. Bueno, igual ez dira guztiak horrailtzen. Zu ere joango zara pare bat aletzen. Bueno, liatu aurretik agurtu gaitezen. Orduta hogei junda, beraz, nahikoa egin da, eramozaten seinale, nik nire hitzak ere mentxe, azkenak, eskerrik asko, beste behin antolatzearen eta gonbitea luzatzearen, eta segi, xaneti kasoen, antolatu, festetan, ni bazaudet, beste bi elkartu ezkeo, fenomeno, ni etorreko nahiz gaia gartzea. Kanturare bai, hautsa orduako, nahi batzak dutzen. Artitzagun bat, txalortian ere, aibartzak eta horiak Mendiak ze erakarpen, ni sarritan naiz joaten, ze aizematen didaten. Orain gainera kasualitatez naizta etorri naizen aurten. Itzuliko naiz hortik aralar ikusten den egun baten. Ikusten den egun baten. Lainotuta zeru muga, baina hemen ze freskura, poza eskutik eskura. Odola goxo genekarrenta, eltxo artean gustura. Egun luzetan eukiko dugu zuen txaloen azkura, zuen txaloen azkura. Bazkalosteko ataza, konpletatzeko kapaza, gaurko bertsoen jolaza. Naizan nazgune izan den berez, beti oren da